Manolek ez du azkenengo derbi honetatik oroimen ona eruango, beste derbi baten ez dugu ikusi Realaren bertsiorik onena. Bai, San Mamesen ja gertatu zen lehenengo bueltan, baina bigarren honetan ere are gehiago esango nuke. Derbi oso deskafeinatua, nun bi taldeek ematen zuten ez zutela burua partidan bertan, Atletikena ulertu daiteke, ze ostegunean partida oso garrantzitsua dauka, baina Realarena ez. Bai, gainera, zaletuentzateren ikuste, naiz eta, bultzadako tifua. Osea, Oso ona, izugarria izan. bai, brutala bai. Azkenengo bultzaren tifoak, azkenengoak ez, danak oso onak izan dira, baina atzokoa, Aurten eta pasaren urtean ere ja Championsen eta bai, oso onak harritu izan gintuzten, zian. baina aurten, ostra, Baina, nivela oso top, bai, partidara bueltatuz, gisa da zaletuentzat eta bai giruan zoze arraruan nabaritzen zala, ez? Bai. Ze, ilusio gitxiko derbia izan zen, bai zuke batuzun osteguneko Europa Ligako kanporaketa horregatik, eta baita Realaren dinamikarengatik, ez? Bai, baina esen horrela izan beharko, ze azkenean Atletikek Championseko postu hori jokatze zituen atzo, gainera Betisek azkeneko minutuan irabazi zuen eta horrek importantzia gehiago ematen zion partidari, eta gero Realak Europako lasterketa horretan ere partida garrantzitsu hilalabizikoa zuen atzo, eta ez zuen horrela erakutsi. Zuk esan duzun bezala, ambiente arraro horrek azkenean egin zuen, zelaian ikusi genuena oso txarra izatea, eta, gogoratzen dudan, azken derbietatik aspergarriena seguru. Bai, tentsio falta nabaria zala ikusi genuen, batez ere, lehenengo zatiko 30 minutu inguruan, eskolako jolasordua zirudien, ez zagoen ez kontrolon bat, ez posesio luze edo behintzat erazoitzeko posesio on bat, eta gero, denboraldi honetan, nahiko flojo dabizen jokalariek ere, ez zuten aurpegi xaman. Bai, nik uste dut ikusi zela, azkenean Realak denboraldi osoan zehar erakutsi izan duena, batez ere etxean, enuena Atleti lehenengo zatian oso deseroso ikusi erez, azkenean euren partida etxera zelaian zeuden, eta hori da, beraien partida egiten ari ziren, baina Realak bai proposatu nahi zuela, baina ez zion ematen, ezin zuen proposatu, milaka pase ikusi genituen bi zentralen artean, Remirok baloi hartze zuenean ere zalantza sentsazio hori zuen, ez? Bai, baloi asko gadu genitzen horre. Eta nik uste, azkenengo partidetan, izan dela pixkat nahi eta ezin bat, baina eske atzokoan, nik uste ez zutela ez da zaiatu ere. Nahi hori falta izan zen, ez? Azkenean, ez baduzu nahi, ez duzu egingo inoiz, baina atzo bai falta izan zenela, derbi baten, azkenean... Pertsonalitate pixkat, edo zure kanpoan zauz, zure zaletuekin, eta nik uste ere, Imanolen erabakia pixkat hortik datorrela, ez? Ez dualako sentitzen, taldiak bera jarraitzen duela. Bai, ez, ausartu, ez, gauza desberdinak egitera, eta ja horrek beste debate bat ireki dezakez, azkenean entrenadorak gauza bat esaten dizu, eta emaitzak ez direnean onak, kulpa entrenadoreana ere izan daiteke, baina jokalariak ere beraien responsabilitatea dute, eta hori igarri egiten da zelaian, eta ikusten da Realeko jokalariek ez dutela agian predisposizio hori, ez? Gauza desberdinak egiteko, erasotzeko, beste defentsa desordenatzeko, eta hori igarri egiten da. Eskerreko lateralian arazua dagoela nabarmena da, ze atzoko partidan, haienen, kontrolatzen zuan baloi guztixak, atzerazka amaitzen zuten juten, orduan, ez dakit, momentu askotan kontrolatzeko eta pauso bat aurrera emateko edo metruak irabazteko aukera zuenian, atzera itzen zuan, eta ez dakit. Ez dakit mentala den, beldurra da, fizikoki ez dagoen ondo, edo presio asko sentitzen duan berak, baina atzoko partida oso txarra da haienena, denboraldian zehar bai egonda zalantza hori ez, nor jarri Javi López edo haien, biek ez dute erakutsi bere nivel honena, bere mailarik honena, baina atzoko partida, atzoko partidan nabaria izan zen, ez? Eskerregalean dagoen arazo hori. Ikusten dozunean, haien ez dagoela ondo, aldozu Javi López sartu, ez dakizu bere eguna izango den ala ez, edo behintzat mentalki hobeto aterako den ala ez. Atzo ikusi genuen beste arazo bat izan zen,
aurrean genituen bilateralak, bat Andoni Gorosabel eta bestea Inigo Lekue. Bai, gainezkatzeko izan genituen arazoak, ez? Bai Kubok eta bai Sergio Gomezek. Kubok zerbait gehiago, baina Bai. Sergio Gomezek eserrez, eta azkenean Atletikek justo lateralak ez zituen ohikoak atera, 11koan beti Juri eta De Marcos egoten dira, baina eske atzo arazo kristonak eduki genituen, gero Barrene sartu zen, Barrene, bueno, pare bat jokalditan saiatu zen, falta bat atera zuen, baina hala ere asko kostatu zitzaigun erasoan mina egitea. Bai, batez ere hori Kuboren kasu horretan ikusten genuen nola bi eta inkluso 3 jokalari, Atletiko jokalari, juten zian bere gana, azkenian Kubo hori jokalari oso ona da eta normala da, baina eske Realak beste aukera bat izan beharko luke erasotzeko orduan. Eta ez dauka. Ez. Eta ez soilik aurreko jokalarietan, erasoko jokalarietan, baizik eta atzoko partidak erakutsi zigun ere, beste jokalari batzuk garrantzitsuak izan behar direnak eta badirenak, ez daudela maila honenean. Ez Zubimendi, ez Bryce deskonektatuta ikusten dudala. Marinen partida ona izan zen. Bai, baina hor jokalari batzu daude maila ona eman behar dutenak, ez dago besterik, bai, eta ez dira. Azkenengo urtietan batez ere Realeko zelai erdisa oso potente izan da, eta jokaldiak sortzerako orduan hortik etorri da, hortik sortzen dira ideia nagusienak, ez? Orduan ikusten badozu, zure zelai erdiko jokalariak ez dauzela dinamika honian edo maila ona ematen, horrek ja asko esate dizu. Atzoko partidan ikusi genuen partida eta gero usteko datuak, eta Jon Martinek, Bryce, Zubimendi eta Marin baino pase gehiago inzitxun. Osa, irurak batuta baino gehiago. Osa, Jon Martinek 85 pase eta gure zelai erdisak irurak batuta 78. Horrek asko esaten du, bat, Atletikek lan ona egin zuela zelai erdi hori deskonektatzen, baina bestalde, Reala ez dela gai lan horri aurre egiteko eta lan hori gainezkatzeko, ez? Eta posesio ikusten genituen posesio luze horietan, gehienak gure zentralen arteko pasiak ziala. Eta horrek anoetako armaia pixka bat desesperatu egin zuen, eta normala da, normala da, ze azkenean... Txistuak entzun genituen, baina, presio pizkat sartu dira, etxian jolastozu eta presio pizkat, sartzian ikuste, ona dela. Gero, partidako onena, beste behin ere, gure Jon Martin. Bai. Goraipatu egin behar dugu Jon, ze azkenean ez ditu minutu asko izan oraingo denboraldian, egia da gaztea dela, baina jokatu dituen minutu hauek izugarriak izan dira. Ez genuen, nik bentsatzen nuen espero, ze azkenean Imanolek egunero ikusten du entrenatzen, eta bentsatzen nuen, ez badu jarri zerbaitegatik izango da, ez? Baina, ikusten ari gara, Zubeldiaren maila berdintzen edo hobetzen ari dela, eta beste gauza batzu dituela. Hori da, ikusi dugun zentralen bikote honena denboraldi honetan, Naye Fagert eta Jon Martin izan dira, eta aipagarriena da 19 urtekin zelako, ez dakit, lidergo paper hori duen defentsan, ze dau jokaldi bat, non ustot dala Berengerrek azkeneko minutuan, ez? Bai, bakarrik dixen Remiroko batera eta lurrera botatzen da. Lurrera botatzen da eta oso garbi kentzen dio. Bai. Eta hori ez da honena, nik esango nuke bere alderdi honena dira bat baloiarekin oso trebea dela, baina batez ere aireko lehietan, hau da, juego aereo esate zaion horretan oso ona dela. Bere edadearekin oso ondo neurtzen ditu baloi horrek, eta hor datu oso esanguratsu bat dago, 35 baloi airetik lehiatu ditu orain arte jokatu dituen minutuetan, eta 30 irabazi ditu. Eske irabazi horren portzentaia oso handixea da, eta egia da agian pasien kontuan ez dituela, pase filtrazio handixak itzen, baina eske baloiakin oso seguru da. Bai, eta horrek lasaitasuna emate dizu berari baloia pasatzerako orduan. Bai, eta ez atzo bakarrik, baizik eta atzo Guruzetaren aurka oso ondo aritu zen, gero Sanadi sartu zen, Sanadiren aurka ere bai, baina aurretik Mallorcaren aurka Larinekin eta beste partidetan ere berdin. Eta are gehiago erasoan berari bilatzen diot, bai kornerretan, bai faltetan, hau da. Hor daukago jokalari bat oso interesgarria bai defentsan eta bai erasoan. Bai, ireki behar dugun beste meloi bat, erdiraketen kontua da, ze atzoko erdiraketak, penagarrixak izan zian,
Ustot izan zala, ez dakit izan zan, falta bat ero corner bat, non Sergio Gomezek ez du baloia altzatzen. Baina denboraldi osoa. Eta kontra bat izategu Berengerrek. Bai. Gainera, defentsan ditugun zentralak ikusita, ez? Bai Naie Fager eta bai Jon Martin. Buruz oso ondo dijoazen hori jokalari dira zela. Bai. Eta gero aipatzeko ere, nik uste ados egongo garela hemen biok, partiako onena Jon Martin izan zen, eta agian bigarrena, edo, gehien saiatu zena Pablo Marin. Bai. Ez? Azkenean, Imanolek ikusi du Pablo Marinek eman aldiola Zuzitxek eta Braisek ematen ez dioten agresibitate hori, eta horrela egonkortu da hamaikakoan, eta leku bat bilatu du. Eta hori ikusi genuen batez ere, Braisen aldaketan, ez? Ikusten nola Brais atera baino pare bat minutu leno txartel hori ikusten duan Marinek. Egia da. Eta klar, nik esan nuan aldaketa argisa, Marin kanpora eta Zuzitx barrura, baina ez. Honek bi gauza esaten edo argitzen dizkigu bat. Pablo Marin Imanolentzat figo bat dela, eta bestetik Zuzitx eta Brais biak batera jolasteko ez dauzela. Ez ditu gehiago ikusiko, nik uste dut behintzat oraingo denboraldian eta hurrengo denboraldian Sergio Franciscorekin ikusiko dugu biak dauden, ze nire zalantza ditut, baina oraingo Imanolekin ez ditu ikusiko. Eta ja amaitzeko, sailkapenera begira bat bota behar dugu, naiz eta atzo berdinketa xume eta aspergarri bat lortu banoetan. Bai, lotxatia, puntu lotxatia ez. Puntu lotxati bat. Puntu bat murriztu dizkiogu Europako postu horiei, ez? Bai, orain 11. postuan gaude, 43 puntukin, eta klaro, ontxe, puntua lortu dugu, eta gure aurretik doazen taldeek ez dute, behintzat ez dute asko gehitxu, baina eskatzetik jendia dator. Eta orain, lasterketa ontara, Valencia gehitxu da. Bai. Atzoko puntua ezin dugu ontzat eman, naiz eta sailkapenean berez ona izan. Azkengo partidetan gehitzia beti garantzitsua da. Oraindik gehiago estuago doa, ez? Estutzen ari da. Valenciak 42 puntu ditzu, eta egisa da gero Getafe 13 puntutara dagoala, baina eske 7 eta 8 postutarako 6 talde daude. Bai, atzo Betisek garaipena lortu zuen, orduan 6. postua ja ezinezkoa da. Bai, ja Atletik, Villarreal eta Betis lehiatuko dira 3 postu horiengatik. Orduan postu bakarra dago 6 talderentzat. Eta aurretik, zer dakau? Atletico Madrid hurrengo astean, kanpoan, Celta etxian, Girona etxian, eta Real Madrid kanpoan. Osea, Madrilera bideatuko dugu bi aldiz. Bai, nik uste dut lehian ari garen 6 talde horietatik guk daukagula agian egutei zailena. Bai. Eta orduan... alde ona, zuzeneko lehia bat dakagula Zeltarekin, orduan etxian jolasten dugu, eta guk irabazten ditugun 3 puntuak, gero Zeltari kentzen dizkiogu, ez? Bai, baina 3 puntu dira eta 12 daude jokoan, orduan asko geratzen da. Bai, espero dugu Real Madridek ez jolastia ezer. Hori garrantzitsua izango da. Jardunaldi horretan, bai, Ligaia definituta egotea. Hori da, ligarako edo liga irabazteko aukeraren bat baldin badu, kanpoan gaude, partida horretan. Orduan, deskonexio pixkat azteko lehen egun honetan, astelenian, eta ja bihartik aurrera, ja martxan, eta Atletico Madridin pentsatzen. Bai, a ber, nola dijoan hori.